A ber, erakusketa honek interesa du bi ikuspuntutatik, nere ustez. Bata da, eklipsea erakusten duela, nolakoa den, eklipse bat, eta gainera eklipse oso bat, eta zientziaren ikuspuntutik benetan gertaera oso aipagarria da, oso berezia delako. Eta bestetik, hau bezalako ere, eklipse batek behatzeak irakats diezagukenagatik. Horiek dira bi kontuak. Zertan den eklipse bat honek erakusten digu, nola dauden kokatuta gorputz astronomikoak une desberdinetan, eta horrek zer eragina duen, eta hori zeri dagokion, hori da ikus dezakeguna, eta gero, honek irakats diezaguke nola funtzionatzen duen eguzki sistemak alde batetik, eta gero beste alde batetik hemen erakusketan ikusi dugun beste gauza bat, da, Einsteinen teoria baieztatzeko eklipse batek ahalbidetutako, baimendutako, gertaera bat neurtzeko aukera eman zuelako. Eta gertaera hori da, grabitatearen indarrak ez duela bakarrik eragiten gorputz materialetan, baizik eta gorputz inmaterialetan ere bai, eta ari naiz egiten fotoietan, argian. Argia kurbatu egiten duelako. Bueno, <clears throat> hau dana da zientifikoa, <laughs> zientifikoegia. Baina azkenean, nik, bueno, neri kontatu didatenagatik, nik ez dut inoiz eklipse oso bat ikusi, baina, azaldu didatenagatik, eklipse, hau bezalako eklipse oso bat izan daiteke bizitza osoan bizi dezakezun esperientziarik hunkigarriena. Hau da, neri kontatu didatena, benetan oso hunkigarria delako. Eta nik uste dut honek gero gainera bidea eman dezakeela, neska mutilak eta animatzen, zientzia ikasten eta abar. Beraz, eguzki batek bete merezi du. Beste gauza bat da, eguna datorrenean zein eguraldi edukiko dugun. Hori beste kontua da. Que de un eclipse como este se pueden aprender más o menos dos tipos de cosas. Una es en qué consiste un eclipse, o sea, qué nos dice acerca de la posición de los cuerpos celestes, de la Tierra, la Luna, el Sol, y cómo en circunstancias especiales podemos ver cómo la Luna, a pesar de su pequeño tamaño, puede eclipsar, <laughs> y aquí está el verbo relacionado con el sustantivo, completamente el Sol y dejarlo de ver. Esto es una experiencia muy, muy especial. Y luego, la otra cosa es que un eclipse nos da la oportunidad de aprender mucho sobre ciencia, nos enseña muchas cosas, nos enseña cómo funciona un sistema planetario, por ejemplo, y cómo bajo determinadas circunstancias, dependiendo de la posición de los diferentes cuerpos celestes, podemos llegar incluso a dejar de ver al astro en torno al cual orbitan planetas y satélites. Y por último, un eclipse, por lo que a mí me han contado quien lo han vivido directamente, es la experiencia más conmovedora que uno puede vivir en su vida. Bueno, esto lógicamente es muy subjetivo, ya depende de la vida de cada cual, de sus experiencias, vivencias, etcétera. Pero sin duda, eso de que, no voy a decir en pleno día, porque esto va a ocurrir al atardecer, pero de repente desaparece el sol, es una experiencia extraordinaria. Y yo, desde luego, si puedo, no me la pienso perder. Bale, beno, nik lehenengoz eta behin eskerrak emotea gura dut, eskerrak, erakusketa hau Durangon dagoelako eta erakusketa hau posible baldin bada, erakunde askoren arteko elkarlanari esker dalako, ez? Hor, argi dago unibertsitate eta ikerketa saila daukagula, baina baita, Bizenta Mogel, Durangoko Bizenta Mogel biblioteka hor dagoelako lan egiten, Aranzadirekin batera, baita Durangaldeko artisten elkartearekin batera, baita Izarra astronomia elkartearekin, udaletxeak, Abadiño eta Durango gagoz hemen, eta guztion elkarlanari esker, erakusketa hau gaur egun hemen egon daiteke. Eta zergatik uste dut garrantzitsua dala erakusketa hemen egotea? Azkenean, sailburua aditua da gai honetan, asko daki, baina orokorrean, uste dut dala oso modu erreza eta ikusgarria edozein herritarrek ulertzeko zer gertatuko dan abuztuaren 12an, eta egun horretarako, hain garrantzitsua izango dan egun horretarako, nolabait zelan prestatu ere, ez? Ulertu zer gertatuko dan eta zelan prestatu gaitezkeen momentu hunkigarri horretaz disfrutatzeko. Eta beraz, bueno, ba, batez ere hori, eskerrak emotea eta baita animatzea jentea hurbiltzera Durangoko Eskurdi plazara, uste dut oso leku gainera irisgarrian dagoela, jende asko pasatzen da hemendik, eta beraz, ba, ekainaren 1 arte egongo dan erakusketa honetaz disfrutatzeko gonbitea, ba, durangar eta herritar guztiei. Gainera, aste osoan zehar be hainbat ekintza egongo dira. Ez da bakarrik erakusketa izango, baizik eta, bueno, ba, elkarlan horri esker beste ekintza batzuk be egongo dira, eta ekintza guzti horiek, ba, egiten gaituena da nolabait, bueno, ba, zientziara apurtxo bat gehiago hurbildu eta, bueno, ba, zaletasun hori be danon artean, ba, jarraitu lantzen. Bueno, como decía, mis palabras sobre todo son para agradecer que esta exposición pueda estar aquí en Durango gracias a, bueno, la colaboración de muchos agentes, ¿no? Por supuesto, el Departamento de Universidades e Investigación es fundamental en este ámbito, pero también están ahí, pues, Aranzadi, la Asociación de Artistas del Duranguesado, la Asociación de Astronomía Izarra, la Biblioteca Vicenta Moguel de Durango, que está haciendo un trabajo maravilloso en esa labor de acercar la ciencia a la ciudadanía. Y bueno, pues yo creo que es una forma con esta exposición de acercar la ciencia a toda la ciudadanía de manera sencilla, de manera que cualquier persona pueda entender qué es lo que va a pasar ese 12 de agosto de 2026, que va a ser un momento histórico que seguramente, pues, nosotros y nosotras solo viviremos una vez en la vida, por lo cual esta exposición lo que nos hace es prepararnos para conocer mejor ese momento, qué es lo que va a pasar, y también estar preparados para disfrutar de ello. Y además a lo largo de la semana, también habrá otro tipo de actividades en Durango y en Abadiño que nos ayudan a acercarnos más a la ciencia y a entender también todas estas cosas. Eskerrik asko. Ba, Abadiñotik be bai, ba, esan daben bezala, eskerrak emo, ba, talde guztiei, parte hartu dabenei, eta be bai eskerrak, ba, guri gonbidatzeagaitik, ba, parte hartzen. Guk batez be, Abadiñon, gure esfortzuak jarri dugu gazteetan, gure helburua da gazteei, ba, pixkatxo bat zientziaren inguruko irrika hori, ba, piztea, eta hortarako, ba, tailer bat, prestatu dugu, bai zapatu goizean eta arratsaldean, ba, hitzaldi bat egongo da Arantzadiren esku. Decía, pues eso, que desde Abadiño, pues lo mismo que ha dicho Mireia, eskerrak a todo el equipo que ha participado en esta exposición y, pues eso, que desde Abadiño nuestro objetivo es conseguir que los jóvenes de hoy en día, pues, tengan algún tipo de inquietud hacia la ciencia, que es tan importante para todas las facetas de nuestro día a día, aunque a veces no lo veamos. Y ese es el objetivo, para eso habrá un taller que se hará a la mañana, para un taller familiar, y a la tarde habrá una charla a manos de Aranzadi. Y eso, y lo que ha dicho Mireia, animar a todo el mundo a participar, que la ciencia es muy bonita, que la ciencia engancha y que sobre todo, pues, eso, a ver si conseguimos, pues eso, motivarnos y hunkigarri izan daiten esperientzia hau. Eskerrik asko.